Kaixo denoi, asteko albisteen errepasoarekin hasiko gara. Gernika Lumok onartu berri duen langileen zerrendak ikamikak sortu ditu. Ela sindikatuak esan duenez, bere ordezkari bat kaleratu nahi du Gernika Lumoko udalak. Udal arduradunek berriz esan dute langile hori plantillakoa dela eta inor kaleratzeko asmorik ez dutela. Lanpostuen zerrenda berria onartu zuen udalbatzak azken osoko bilkuran, baina zerrenda horretan elaren delegatu baten lanpostua ez dela jasotzen salatu du sindikatuak. Haren ustez, azken urteetan langile horrek udaletxean egindako lan sindikalagatik mendeku hartu nahi du EH Bilduk. Koalizioko udal arduradunek, baina gezurtatu egin duten mendeku nahirik dagoenik ez da inor kaleratzeko asmoa dutenik ere. Udalak lanpostu hori amortizatu nahi duela dioelak, baina langileria batzordeko buru den Begoña Landa alkateordeak prentsaurrekoan azaldu zuenez, lanpostu organikoetan jasota dago. Administrazioaren euskararen erabilera plana onartu zuten urtarrilaren 29an eta plan berriak helburu ezberdinak dituela azaldu dute udal arduradunek. Hala, helburu horiei jarraituta egin dute langileen zerrenda. Automobilgintza arloko 2006 kontzeptu baino gehiago batzen duen hiztegia sortzen lagundu du Aiangizko Maier enpresak. Aste honetan aurkeztu dute hiztegi hori. Automobilgintza hiztegi espezializatua aurkeztu dute Euskal Herriko 6 enpresak eta Lujarrek Zornotzako Automotive Intelligence Centerren. Hiztegia sortzen lagundu duten enpresen artean da Aiangizko Maier kooperatiba. Guztira, sektore horretan lanean ari diren enpresei lagungarri izango zaizkien 2637 kontzeptu batu dituzte hiztegian. Horiek gainera, 6 hizkuntzatan jaso dituzte: euskara, ingelesa, gaztelania, frantsesa, alemana eta txinera. Helburua, denok terminologia bera erabiltzea da. Horretarako, denen eskura ipini dute hiztegi espezializatua edonor kontsultatzeko moduan. www.automotivedictionary.net helbidean. Mugikortasun arazoak dituztenei itsasoan bainatzen laguntzeko zerbitzua emango dute Mundakako Laidatxu hondartzan. Aurreko urteetan legez, aurten ere aisialdirako eta bainu egokiturako hondartza denontzat zerbitzua eskainiko du Bizkaiko Foru Aldundiak. Dagoeneko martxan da zerbitzua eta Busturialdean Mundakako Laidatxu hondartzan ematen dute. Uztailaren batean hasi ziren zerbitzua ematen eta abuztuaren 31 arte garatuko da programa asteko 7 egunetan, goizeko 11etatik arratsaldeko 6 Programaren helburu nagusia herritar guztiek hondartzaz gozatu ahal izatea da. Gernika Lumoko Euskal Herria Museoak erakusketa iraunkorra eguneratu du. Informazioa eta irudiak gaurkotzeaz gain, pieza berriak ere ekarri dituzte. 2006an egin zituzten azken aldaketak eta datuak eguneratu dituzte orain. Mapa, irudiak, informazioa berritu egin dituzte kalitatean hobetuz. Gainera, historia aurreko 3 piesen erreprodukzioak ekarri dituzte Gernika Lumoko Euskal Herria Museora. Antolina Kobako erreka harria, Ekaingo plaketa eta Torreko ezurra. Horrez gain, heldu berriak izeneko espazioan, Nerea Gotik doaintzan emandako 19. mendeko gona dago ikusgai. Literaturak jantziko duea asteburu honetan, poesia egunetan, idazleak eta literaturzaleak batuko dira kostako herri horretan. Domekara bitartean poesia egunak izango diraean, beste urte batez sortzaileen topalekua izango da kostaldeko herri txikia. 11. da urtengoa eta Arestiren Harri eta Herri liburua argitaratu zela 50 urte betetzen direla eta urteurren hori buruzko berbaldiarekin hasiko dira poesia topaketak. Dantza eta musika saioak ere lekua izango dute ean. 14. Gore Fest jaialdia hartuko du Bermeok. Film laburren eta sinema alternatiboaren topaleku izango da Nestor Basterretxea aretoa asteburu honetan. Mundu mailako film laburrak eta sinema alternatiboa bilduko ditu Spooky Feria Productions elkarteak. Sinemaren alde ilunaz gozatzeko aukera izango dute Nestor Basterretxea aretora bertaratzen direnek. 8:30 emango diote hasierara jaialdiari, film laburren emanaldiek, eta ostean aurkeztuko dituzte A Town of Dead eta Ocean's 11 film laburrak, Xavier Padin eta Beñat Iturrioz zuzendariaren eskutik. Animazio aktore gainera, Bermeo zientifiko soro eta bestelako pertsonaiez beteko dute. Kalzada egoitzaren aldeko jaialdiak momentuko puntistarik onenak batuko ditu Gernika Lumoko jaialai pilotalekuan asteburu honetan. Guk gonbidapen horrekin agurtuko dugu albistegia. Datorren astean izango gara berriro zuekin eta gogoratu bitartean edizio jarraituen izango duzuela azken ordukoen berri. Ondo izan. Urtero, Kalzada egoitzaren aldeko sexta-punta jaialdiak puntista handiak batu ohi ditu jaialai frontoian, baina aurtengoa zita bereziki garrantzitsua izango da Gernika Lumokoa.
Herriko Jaialai eskolako kideek nabarmendu dutenez, momentuko 4 puntista hoberenak batuko dituzte. Iñaki Goikoetxea eta Diego Beaskoetxe aurrean eta López eta Irastorza atzean. Zesta punta jaialdia, Barandika eta Lekerika afizionatu mailako munduko txapeldunen eta Alberro eta Aintza Frantziako txapeldunen arteko partidagaz hasiko da. Partidak, baina, ez dira eguneko ekitaldi bakarrak izango. Alex Solozabal munduko txapeldun izandakoa omenduko dute eta bildutakoek Gaudeamus koralaren, Audienz taldearen eta El Txefa DJ-aren musikaz gozatzeko aukera izango dute. Berde produkzioak gainera, Jaialai Blues dokumentalerako irudiak hartuko ditu. Jaialaiko 4 izarraundik Gernikan lur hartuko dute paregabeko norgehiagokan elkar neurtzeko. Diego Beaskoetxeak, Daniako frontoiko puntista honenak, erronka joko dio zesta puntako txapelaren jabeari. Iñaki Goikoetxea, askoren iritziz, historiako pilotaririk onenena, eta 6 aldiz munduko txapeldun izan dena. Pilota ulertzeko 2 modu desberdin, abila indartsuaren kontra, azkarra boteretsuaren kontra. Biak ala biak une honetako atzelari sasoikoenek babestuko dituzte. Imanol Lópezek eta Erik Irastorzak beren armak probatuko dituzte 57 metroko frontoi zail honetan. Jaialai munduko kirolik azkarrena.